Kaixo, ze moduz, bueno, jakin da e, Galtzagorri Elkarteak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak e, lehiaketa barri baten martxan jarri dabiela, e, Gipuzkoako Booktuber lehiaketa, hakin nahi zuen maiatzak sortzir arte dakazula epia bidisuak bidaltzeko, azken eguna hori dela. E, parte hartzeko, amala oa ama mazortzi urte bitarte euki behar dituzue, eta euskera 6 miliard dies bidalitako bidizuak. Eta zein bihar dan, bueno, ba, errazia, estaka misterio askorik, irakurritako ba, liburu bat gomendatzia. Bat, bi, irulao post, ez dau zeuek nahi dituzuen beste. E, bi aukera, publiko ala privatu moduan egin zuen, hori bai, privatu moduan itxen baldin badozuen, ez dakazue publikuan esarixa eskuratzerik, bale? Eta hortik aurrera, info geixen nahi baldin badozue, ba jakin daizue booktuber boom eh, e, blogian sartu bihar sariela, guzkusiatu ikusi eta bertan jasoko dozue info Gogoratu maiatzak sortzi, parte hartzeko azken eguna sorteon, tanimo!